Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, amen. Egin dezagun otoitz. Jauna, zuk eman zenion Santa Katerina Sienakoari zure jangoikozko maitasuna bihotzean eukitzea. Eta zure semearen nekaldia batez ere bizituz, bere entrega elizari emanez. Iguzu bere bitartez Kristoren misterioan bat eginik egon gaitezela, bere pozean eta bere aintzan ere bat egin dezagun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Juan apostoluaren epistolatik. Senide maiteok, hau da, guk Kristori entzunik, zuei hotsegiten dizuegun berria, jangoikoa argia dela, eta harengan ilunik bat ere ez dela. Harekin elkartasunean gaudela esan, eta ilunpetan bagabiltza, gezurra diogu hitzez eta egintzaz, baina hura argitan dagoen bezala, gu ere argitan bagabiltza, bata bestearekin elkartasunean gaude, eta haren seme Jesusen odolak pekatu guztitik garbitzen gaitu. Pekaturik ez daukagula esaten badugu, gure buruak engainatzen ditugu, eta ez dago egiari guregan. Gure pekatuak aitortzen baditugu ordea, leiala eta zintzoa den harek barkatuko dizkigu pekatuak, eta gaiztakeria guztitik garbituko gaitu. Pekaturik ez dugula egin esaten baldin badugu, gezurti egiten dugu jainkoa, eta haren hitza ez dago guregan. Ene semeok, pekaturik egin ez dezazuen idazten dizuet hau. Hala ere, norbaitek pekatu egiten badu, hor dugu gure bitarteko aitaren aurrean Jesu Kristo zintzoa. Bera da gure pekatuen ordainoparia, eta ez gure pekatuena bakarrik, baita mundu guztiko pekatuena ere. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan, ark nauezan, atsedenezko urbizitara banarama, tan bizkortzen ditarima. Jauna dut hartzai, ez naiz ezeren beharrean, larre guritan, ark nauezan. Jauna zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik aintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek honela esan zuen, bedinkatua zu aita, zerurren jauna, gauzaue jakintsuei eta burutsuei gorde, eta jende xumeari erakutsi bai dizkiozu. Bai aita, hala nahi izan duzu, nire aitak dena eman dit, inork ez du ezagutzen semea, aitak baizik, ez da aita ere, semeak baizik, eta semeak agertu nahi izan dionak baizik. Zatozteni gana nekatuok lanpetuok, eta nik arinduko zaituztet. Arreza zuen ere uztarria, eta ikasi nigandik, bihotz bera naiz eta apala, eta arkituko duzue zuen arimentzat atseden. Nere uztarria leuna baita, eta nere zama harina. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Gaurkoan Elizak Sienako Santa Katalinaren eguna ospatzen du. Eta pentsatu behar dugu, garai hartan, 14. mendean, famili xume bateko neska batek ze nolako eragina izan du zuen Eliza osoarengan.
Pertsonalidade handiko pertsona zen Katalina. Famili nahiko xume batean, jaio zanan, Sienan, Italiko Toskanan, eta bere gurasoek ezkondu nahi zuten, garai hartako gazte aberats batekin, famili handi bateko batekin, baino berak ez zuen nahi. Berak bere bizia Jangoikoari entregatu nahi zion. Baina ez zeukaten nahiko diru esateko modun dotea entregatu eta komentu batera joateko. Baina berak horri ez zion garrantzirik ematen nahi zuen, berak bere bizia Jangoikoari entregatzea eta modu hortan bizitzea. Horregatik bilakatu zen terziaria Dominikoa. Dominikotako orden terziariokoa, baino bere bizi osoa Jangoikoari entregatuz. Bere ezaugarriak beste santu askorengan ikusten dugun bezala, lehenengoa izan duzan pobreak eta gaixoak zaintzea. Haiengan Jesus berbera ezagutzen baizuen. Berak esandako hitzaiek bihotzean beti izan da. Hauetako txiki bati egiten diozuena, neri egiten didazue. Horregatik gaixoak, txikiak, behartsuak, hoiek denak ikaragarri estimatzen zituen eta gainera haien zerbitzura egoten zen Katalina. Beste ezaugarri bat, Santa Katalinarena, pentsatu dut gaur egun zenolako medioak ditugun, internet eta telebizioak eta sateliterrak eta izugarrizko gauza ditugu, baino garai hartan olakorik ez zegoen. Eta esan genezake, berak batez ere landu zuen genero izan duziran eskutitzak, gutunak, pilo izugarria idatzi zituen. Eskutitz pilo bat, eta hor gainera ikusten da ze pertsona kategoria handiko zen, eta ze pertsona argia, eta zenbateraino maite zuen Eliza. Eskutitz pilo eharra idatzi zituen Santa Katalinak. Eta, pentsatu behar dugu, izugarrizko eragina ukitzera aiatu zela. Garai hartan, aita santu batzuk egondu ziren Avignonen, Erroman eta egote ziren arazo politiko eta zirela, eta Frantziko erregearen babespean esateko modun, aita santu batzuk egondu ziren Avignonen, Frantziko hegoaldean, ekialde hegoalde hortan dagoen Avignonen. Eta berak inar guzti egin zituen aita santua konbentzitzeko Erromara itzul zedila. Batez ere Pedroren egoitza hoixe zela eta aita santuaren tokia Erroma zela eta ez Avignon. Eta lortu zuen konbentzitzea aita santu bat, eta gaina bidean zijoala Erroman bazeuden alako istiluak eta kardenalek ez obedezu Avignonera bueltatzea, han lasaiago egongo zera, han hobeki egongo zera. Eta Katalina joan zen eta esan zion Jesu Kristoren borondatea da zu Erromara joatea, eta modu hortan konbentzitu zuen. Gero hor gertatu zen mendebaldeko zisma, tokatu zaion garai zai hortan egotea. Baina batez ere bere ezaugarria izan duzan batasuna bilatzea, Eliza maitatzea, pobreak eta gaixoak zerbitzea. Eta horregatik Italiko zaindaria dugu, Elizan ere halako toki oso berezia dauke, eta guk gaurkoan eskatzen diogu, eman dezaigula, berak bere bokazio hori bihotzean fuerte sentitu eta Jangoikoaren laguntzaz aurrera segitu zuen bezala, guk denok beti bilatu dezagula, hortan Jangoikoaren borondatea. Jakinda, elkarri laguntzea, gaixoak eta pobrek eta gogoan eukitzea eta horiek denak Jangoikoaren berenda borondatea beti direla denontzat. Eta egin ditzagun orain gure eskariak. Eskatuko dugu, bereziki gaurko egun honetan beren etxeetatik urruti dauden guztien alde. Beti arki dezatela kristauengan harrera ona. Eska dezaiogun jaunari, entzun harren jauna. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santuan bereziki kontutan izango dugu Ester. Jaunak bere baitan hartu eta handik gure alde egin dezan. Eska dezaiogun jaunari, entzun harren jauna. Entzun aita ona bihotzez egiten dizkizugun eskariak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Hartu aita zerukoa, jainko jaun betikoa, onartu gure
Jauna, onar ezazu Santa Katalinaren festa egunean eskaintzen dizugun salbazio sakrifizioa. Bere irakatsien bidez, guk ere bihotzetik gero eta gehiago zuri eskerrak emateko gauza izan gaitezela Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak jauna gandazkagu. Eskerrak jangoiko gure jaunari egoki da eta zuzen. Egoki da bai eta zuzen onai eta beti zuri eskerrak ematea jauna aita guztiz santu jangoiko al guztidun beti ereko horri Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera biali diguzu salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen, eta heriotza ezereztuz nagusia agertu piztuera. Horregatik aingeru eta santu guziekin guk ere, zure ospeta aintzak goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Santu, santu, santua, zeru lurrak beterik dauzka zure dizdirak, Osana zeru goienetan, Osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da, sinismenaren misterioa, hileta piztu, zera da jauna, zu berez etorri arte, hau dugu garriona. Horregatik jauna zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu erren, guk guztiok betiko bizitza eritsi dezagun. Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan zuri eta jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztian, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun, gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu behitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu bakea gure egunotan, zure errukiari esker pekatutik garbi bizi gaitezen eta estuadietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela.
zurea dezu erregetza, zureak ospeta indarra orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin, eta eskurik eman gabe, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa, zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor zunere etxean sartzeko, baino esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Jauna, zeruko janari honek Santa Katalinaren mundu hontako bizitza sendotu zuen bezala, guretzako ere izan dadila betiko biziaren ezaugarri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen. Jauna zuekin, eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guztiaduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak, amen. Zoazte jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari. Zeruko ama, izar argia, zugana gatoz pospozik. Zeruko ama, izar argia, zugana gatoz pospozik, gure bihotzak argi itzazu, zaindu gaitzazu zerutik. Gure bihotzak argi itzazu, zaindu gaitzazu zerutik.